Arratsaldeon pilota zale guzti hori Bilboko Deportibotik iritsi da finala eta egia esan final hau jarraitzeko eguraldia proposa dugu, nahiko eskatuta etorri gara uste du nik gehienak kanpoan, gero ikaragarria egiten duelako, badakizu horrek bere eragina izaten duela pilotetan batipat eta baita pilotarien jarreran ere horrelako partida bat jokatzeko, baina barruan giro bikaina daukagu eta badira 10 minutu gaurko lau protagonistak kantxan direla berotze ariketak egiten. Gorriz Esteban Gaubeka argintzakoa arituko da aurreko kuadrotan, hortxe duzue 30 urteko pilotari bikain honen hainbat datu eta bere atzelaria Xixongoa den Manu Galan izango da. Hortxe duzue Xixonen jaiotako eta hemen pilotari egindakoa, oso pilotari teknikoa, mutil haundia ez, baina pilotaria bai behetik eta goraino, eta aurkariak berriz Pablo Hernán Justo Argentinarra, 27 urte ditu, Buenos Airesen jaiotako pilotariak, eta Julen Beldarrain Errenteriakoa, maila nagusiko finalean da eta hortxe duzue Beldarrain eta gurekin duguna gaur aduk ikusten ez ditugun gauza horiek ikusteko Javi Iriondo dugu. Javi Iriondo Izurtzakoa da eta dagoeneko 19 urte egin ditu profesionaletan, beti aurreko kuadro horietan bere maila emanez, esan daiteke, guk askotan aipatzen dugu bera jokatzen ari denean, eta uste dut bera aurrean dagoela ere aipatzea legezkoa dela, posturei dagokionean pilotari klasikoa, pilotari behetik ematen diona, lehengo pilotariek egiten zuten erara. Javi Iriondo, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Aipatu dut lentxiago, gaur orain arte ohikoa etzen beroa egin duela, edo beroa egiten ari dela, eta horrek beti pixkat aldatu egiten duela pilotariaren gogoa, naiz eta final bat izan, eta baita ere materiala. Moldatuko dira, ezta? Bai, ni pentsu baiet, Ditzen be, aldatzen dago hemen materialak, denpora hotzakin, materiala beti gogorra edo hotza peloti eta kosta ikena berotzen, ez da, holako denporakin, peloti berotu barina ikena eta, iguelo betu hau, ez? Aipatu dugu gaur bi bikote indartsu ditugula, baina bi bikote erabat ezberdin, ez da? Gaubeka eta Galan oso teknikoak dira, ez daukate kolpe ikaragarririk, baina pilota asko jartzen dute frontizean, eta aldiz Justo eta Beldarrain jotzaileagoak dira. Horrelako partidua ze politak izaten diren, hain pilotari ezberdinak direnean kantxan. Bai, Beldarrain da pilotari bat asko ez da dute, baina erundanak eta beti beren lekuen eta pelotari da, ez da, Esteban be, beti atxelai jedizeko jokatzen askoz, pelota askotara ez da sartzen da, ez da, adibidez, justo moduen, ez, justo sartzen da danetara eta, batzutan igual larrei sartzen da, ez da, da Beldarrain da, hor da, pelota indartzu bat, postura klasikoa, eta, a ver, ze pasa. Bai, Beldarrainen doaiak adieraztagatik nolabait lau pilotarietan gure pilotazalek gutxien ezagutzen dutena delako, zan behar da batipat zakatzaile dela, sakearekin oso ondo moldatzen dela. Bai, pelota dekeni Beldarrainek zakatzaile handia da eta min asko ikin dago ezakia da. Gero pelote hoen be motera ondo ipintzen eta beren posturakin, pelotari ona klasiko eta Gainontzeko hirurak figurak dira. Justok
justo etortzerako ona, zuek urte asko zenera ematen pilotan jokatzen, baina horrelako pilotariak hartu daitezke kantxatan, naiz da zuei nahiko lan ematen dizuen. Bai, horrelako pilotari behar dira hemen, ez? Naike, bueno, Argentinakoek edo Rusiakoek edo bardin da, ez? Baina horrelako pilotari jere bidien. Berezia da batuta duen ezker dotore hori. Ematen du dotorea bakarrik duela ezkerra, baina justok dotorea baino gehiago du ezkerra. Bai, deko esker bat, bueno, danok esatu, ez? Horren eskerra hemen ez da ikusi sekule bez. Ze ipingen da sortzi, beratzi kuadro horretan da, bueno, goitik jototxo pelotaka da errebotera errez botatzen dago, ez? Da, bueno, beste batzuk alegintzen gara horikien da, bueno, irure botatu. Osea, ez da, bai, desberdina. Bai, eskumuturrarekin asko egiten du, joko asko egiten du, eta oso pilotaria da. Bai, ingerra asko, bai hanketan da gorputzen da beso batzuk onak, eta, bueno, da, gero gorputze, bueno, alturi eta gana, ez? Da, pelotari kompleto. Hemen izan zen eztabaida, Javi, pala motzetik datozten pilotari hauek nola moldatuko ote ziren pala profesionalera, pala hundi honetara, baina izan dira kasuak, ez dakit Juan Pablo edo ez dakit Oscar bera, oso ondo moldatu direnak, eta nik uste pixkanaka ikusi dela moldatzerik badagoela, eta beste ejemplo bat, Luján bera edo Justo bera izango lirateke. Besteak, baterako. Bai, hemen dauzen pelotari guztiek, bueno, danak jokatu pala kortara, ez? Pala motxera. Da, bueno, apurke, moldatzen die pala jokatzen da denporia, ez? Kosta iken da, baina, bueno, azkenin dana moldatzen die. Bueno, zeitxurako partidua. Ze tankera daukazu betzat partidu honek. Dirua gorri aterako ote zen esan didate, baina egia esan nik neuk ez diotan zenbaten partidari nondik nora joan daiteke. Batzutan guk ere egiten dugu, hau hemen difungo da edo... Bueno, oitara lau egun edo Justoko fatu partidu bat da, bueno, suspendidu garen, ez? Besoko mine edo ez da izerra, bueno, gaur ratzea hemen dago, ez? Hori da gauza bat, zelan jokatuko da, ez? Oitan lau egun suspendidu partidu bat, gaur finala jokatu bat, ez da normala, ez? Baina, bueno, hemen dago. Bueno, hasi da finala, lehen da biziko pilotaka da, Labur, eta labur gelditu zaio pilota. Bueno, ondio pelota berotu barik eta, bueno, ondion apur bate pelotia berotu arte, bueno, beti pelota batzuk lehengotan labur gehatzen dita, bueno, normala da, ez? Lehen esan dugu, eguraldiaren arabera desente aldatzen dela materiala, eta agian gehien aldatzen dena zarata da. Askotan pilota oso hotz dagoenean duen zarata hori, eta pilotariak ezin moldatu, pilota hau berotuko da, iruditzen zait gaur ederki berotuko dela. Bai, berotu, danak ingo di, pelota guztiak berotuko di. Da gero, hotz asko iken da benien pelotak, zahata gehiago, bueno, ze kosta iken die berotzen pelotak, ez? Bueno, gaur horrelako beruaz, bueno, igual, pelota batek amatzantu badaroz, ja, hori zahatik galdu iken dago, ez? Beste modu. Bai, pilotak ere aldatu egiten direla, naiz da batzutan, ez duen ematen, egia da, aldatu egiten direla. Hortxe dituzue. Gaubeka eta Galan, biak zaskitxora jo eta aukeratu beharrekori aukeratzen. Da gaurre Estebanek du laugarren finala. Bai, beste irurek galdu jo. Beste irurtetan galdu. Honek ere nahiko du bere lehen da bizikori. Baina Justo eta Beldarrain ere ondo dabiltza. Ez da finala aurrekorik izan. Aurtengo honetan Esteban Gaubeka eta Manu Galan ligaskako lehenak izan ziren. Bi partida irabazi zituzten eta bakarra galdu zuten Murcia eta Lujanen aurka eta bera justu kantu baten aldearekin. Eta aitzitik Justok eta Beldarrainek ez zuten jokatzeko aukerarik izan finala. Urkizo eta Imanolek aurka ziren aritzekoak, baina Imanolek min hartu zuen eta beraz final aurrekoak era bixi xamarrean joan ziren eta
Gero gainera Javi Iriondok aipatu diguna, duela lau egun. Fustok Zorbalda inguruan min hartu zuen. Finalean izango zen edo ez, nahiko zalantza izan zen, edo nahi jokatuko zen. Azkenean hor da kantxan, eta kantxan da bere maila emateko izango da. Baritz, justo nahiko da eskubatekin jogatzeko, Bai. Esker horrekin kantxar egin parepe. Dena den, nahiko partido txarra urte daukaten iruditzen zait. Pilota ibiltzen den pilota honekin eta Gaubeka eta Galan minden hartzea ez da lan erraza izan. Ez. Baritze honek, Estebanek eta Galanek partidu asko jokatu dabe, kampeonato askotan da, bueno, badakit bakotxan un egon edo zer pilota itxi eta horrek asko gure izan. Bai, orain arte txapelketan hoberenak izan dira. Txapelketa honetan eta orduan ez da harritzekoa gaur favorito izatea. Bai, ninek haurin alde apur bat ingonek, gorri alde. Baina, bueno, partidu guztiek jokatu inbide eta batzutan esan iguele favorito batzuk eta gero aldatzen da asko partidu. Bai. Partiduko finaleko laugarren tantoa, hor da Justo, eskerrez barrura, ze ondo. Eraman Galanek, Justo berriz ere, horre balio du. Horrek ere bai. Eta berriz ere gora Galanek, tantuari eusten, pilotakadari eusten, ez dira asko trebeagoak Galan baino, baina hala ere pilota goiko koltsoira joan zaio. Garritze justo da pelotari bat eta pelotan guzti eta sartzen dana, ez? Da, kontrario izotzo izten pelotakada jota gero izten beren lekure pueti, ez? Bueno, horrek asko gure pueti, ez? Batzutan, arnazei pesilosu hartu bera ekin, azten zara, bueno, aineketan aldi batea bezala eta bestitu duten azteik. Eta berak ez dauka hainbeste mugitu beharrik, Ez. bi beso ditu eta esker erdi-erdian jartzen da. Esker zein eskuin. Eldarrain. Gipuzkoarrak aztertu. Zabaldu Argentinarrak. Galan, ondo. Galan beti bere lekuen, beti. Bai. Hor da Beldarrain, Eraman bote lasterrean, Erne boteari. Eta aurrelarien arteko borroka. Zabaldu nahi Justok. Hor dauka arma, hortxe dauka. Horrengoan sortea izan du, baina oso polita izan da, Javi, nola jarri den, ez da? Nahikoa izan du pausu bat Zabalera ematea, bere leku hartzeko eskerrez. Bai. Begira, hemen dago Justo, eta kusikunean pelota nola zijoan, pausutxo bat eman du eskubitara, gero sortea izan du, ieseginako izan da. Ikusi dena, tanto honetan, Beldarrain Pablo Natzin askotan egon da, ez? Beti prest, baina, bueno, sartu baten, ez totzu izten eman pelotari. Lau eta utxeko partziala. Eta lehen, bote kaskarra egin dionean, aritu nahiz pentsatzen. Gu askotan ez garela konturatzen, kantxa barruan, zenbat zulo txiki, zenbat ertz dagoen. Asko, eta gero pelotu bai, hori... Oskura horreke... Ditugu bote kaskarrak eta pilotaria beti erne egon behar zer gertatuko. Bueno, da gero emetik ez da ikusten batzutan, baina, bueno, barruen ikustena peloti datorrela frontiz jota gero, subien moduen etortena, ez? Eta, karo, emetik kanpetuk ez da ikusten, baina, karo, zu hor barruen zauzenien, ikustu zu zan datorren peloti eta batzutan ganetik entziaz be niku izutena. Bai, efektu agartzen ditu eta... Hiru eta lau, gogoratu finala... Lagur gertu zaio, bai. 45 dela. Eta partiduko bigarren berdinketa. Lehen bina izan dira, eta orain launa dira. Galanen zakea. Hori gainean, orain sortea Beldarrainek izan du. Beldarraini gustatzen zaio
pilota atzetik aurrera jotzen. Bai, Bueno, hori bai. denoi gustatzen hori zaizue. denoi. Baina honi asko. Asko. Askotan egoten da pilotaren zai bezala, Bai. azkenean bi pausu eman eta astintzeko. Egia da, astintzen duenean ikaragarriak ematen Bai, dizkiola. dana emototxo, osea, pelotak aso bakotzai, dana emototxo, eta, bueno, batzutan sartzen dauenien pelotaka dauna, bueno, politizetan da. Beldarreinek gaur pelota, osea, sakatzeko pelota dira badeko, gaur ni asko indik, sakatzen, amaikatik gaur, sakatzen. Biak ari dira amaikatik ateratzen. Bueno, baina galan ez da beldarreineko sakatzaile, Niri egia esan, jondo oso ondo iruditzen zait, bi atzelariek leku beretik ateratzea. Hemen ikusi izan ditugu txapelketa asko, atzelaria sakatzaldia denean, kuadro bat atzetik ateratzen eta txapelketa batean. Bueno, baina gero batzutan ipituko leku berdinetik ateraten da, gero pelotak segun ze pelota ipiten da, eskotzu ipiten pelotarik eta ateraten amaikatik arpeli da, ez? Ez da batzutan dugu ipinen amaditik eta baiko zu peloti, bueno, hori... Baina, aukera kontua da. Segun zelan da bizen pare jabizepe, jokuaz eta dana. Bosna, partiduko hirugarren berdinketa eta nahiko ondo ekin diote partiduari. Zan nahi dute final garrantzitsu bat izateko, Euskadiko pala finala oso partidu interesgarria da, oso garrantzitsua pilotariarentzat. Nahiko ondo ekin diote egin beharreko bideari. Beldarrain. Sartzen hartzekoa. Ez da izan sartzeko. Ustekoa, ez da? Atzela izebe eukin jau, pres da, bueno. Gainera ez dakit. Baina batzutan ikustu zuain, hain errez da, ikustu zuain jondo, bueno, gero falten gero akortan zara, ez? Bai, askotan jokatzen da intuizioz, ez? Bai. Tortzei zu pilota eta jotzen duzu parean dagoelako. Bai, hori da. Parean deguzulako eta, bueno. Batzu ezan kulturatzen lagune deguzulu eta hain errez ikustu zu. 6-5, Urdinak aurretik. Atzera pilota hori ibili egin da. Bai, hormatik egin da, bai. Zina. Eta dagoeneko, 81 pilotaka da. Jo dituzte Bilboko Deportiboan. Eta Manu Galan tartean dela, hau saiatuko da partiduari bizitasuna ematen. Zakea azkarre egitea gustatzen zaio. Bai, asko. Beldarren nahi bai, Beldarren nahi be, tanto amaikit segidan hartzen da pelota akutina aterata, Hori gustagarria da, ez da dila egon denbora asko. Nik inozatzet galan nahi, bueno, bera asko katu da, bueno, esan, apur bate, itxidazu, arnaz apur bat hartzen zeko. Azkarra egizagitza. Bai. Gaztea data. Bueno, hori da, Gazteak. Bera be, bajatuko apur bat. Bai, baina asko jetxi beharko du, beste batzuen erritmo hartzeko. Batzuk hemen sakeari dagokionean, hori erritmo tropikalean ibiltzen dira. Bai. Kontrakantxara, berriro ere, berdindurik bibikoteak oraingoan zazpina. Da berez, Beldarrain be, bueno, preparatu ondo dau, maratoiek eta ikin dau. Fizikotik ondo da biz, ikusten da kantzan be atrateko orduen, sartzen da noze pein barrure, baina, bueno, saketako orduen be, ez da gintxauten apur bat ez beste batzu modun, ez? Beste pilotai batzu, erretzina apur bat edo, urra apur bat edo beste tantutik tantora gehatik, ez? Beldarrain beti hueten da azkar atraten. Ordu pilota eskuetan. Prest da sakerako, baina Esteban Gaubekak erretxina eman dio bere palari berriz ere, eta besteak jakin behar du ez dela ematea bakarrik, gero zabaldu egin behar da, pixkat palan eta bide batez eskuan, palak alde ginez dezan, eta jendeari esan behar zaion bestea da, hemen pala eskutik aldatzea ematen duena, baina eskuz zailagoa dela. Zaila da, bueno, pega palos beta ikutu ez.
kosta egin da. Astile baek oso bai, baina bestelan batzutan edo Esteban emoduen rebisesko edo... Askotan sartzen zarete postura okerrean ere, ia pelota ezkerrean eta eskuinez sartu esate baterako. Askotan gertatzen da hori, baina hori da nolabait erretxina eskutan dela, zaila delako. Hombre, da erretxina barik ezin oso gatu, ez? Bueno, epala alde ingoleke leonko pelotaka da. Justo, hartzerik ez, Beldarrain utzi, Beldarrain egeraman. Ondo sartutako da. Laubekak errez ez, erasoan justo, eta justo erasoan jartzen denean, Erne. 8-7. Hau ere oso pilotaka da, polita da. Ez da... Justo besteko atzeatu ez da bikin ondo eskuinaz, ez? Baina, bueno, ingerrasko mototxo raukin, ez? Arrotu ez du egiten. Arrotu ez, baina, bueno, mototxo abiadura bat raukin, bueno. Bai, eta pilota eskerrormara baztertua askotan jartzen du. Justo, berrera pilotaka da. Horra egintzeko moduan da berrez ere lagunari utzi. Beldarrainen iritsi da. Nola edo ala zen beharko dugu. Hori etzaioan beste gustatzen Gipuzkoarrari. Ezkerraz aritu beharra, naiz eta ezkerraz ere ondo moldatzen den. Galan egeraman, ez da ederra, Barrura berriz ere, kanpora. Barriz justope, jaten dauzen pelotaka da guztiek danak ez dut, oza, bankotxan leku batera botaten da. Bat Barrure besti hormagizitara edo atzera beti pelota leku berdinen ez dut botaten. Bai, ez da dila aurkaria hankageldian lasai egon, ibili da dila batera eta bestera, eta batipat egon da dila, beti keskaturik, nora bota behar dit honek, orain honetan pentsatuta. Beldarrain. Kanpora. Zakazegin dago lehen da biziko utxa. Holako no se peinatzen bideuz, ez? Aurrelari apur bat ez dekien egon beren lekuen, ez? Apur bat mogi dukien, bueno, kontatu dukien, no se pein behar urmabizek, bueno, mobitzeko apur bat. Bai, askotan pare bat pilota horrelako galtzeak, ez duan besteko kalterik egiten, baldin eta aurka ari den aurrelariak pare bat pausu zabalera ematen baditu. Gero handik etor daitekelako erresto egin behar duen erentzat okerra. Bueno, baina urmabizek ataten badu be, atrabidea ondo, ez? Bueno, deko Esteban aurrien, da gero galan atzien be, bueno, bata espada bestie beti dau presto horrez. Bai, haue biek kantxa beteko dute. Naiz eta Bilboko Deportiboko kantxa handia eta zabala den. Haue biek Xixongoa eta Armintzakoa asko ibiltzen dira kantxan, asko kantxan eta asko kotxin be bai. Galan, bueno, Gizbonetik ona kotxin, bueno, bien bostortu, onkuen detorrize, bostortu ditu da kotxin. Afizu ikeragarria du. Javi, tanto abokatutak gaituko dizut. Ez dugu gaur, tantu bidatzeko asmorik, pilota berria da. Antzematera, bezaratean. Atzera, atera du, Tota barritzen baina betu, ibiliko bala, Ondo gurutzatutakoa. Ondo, da kendu, Arrain. Hori gainean da, Fustok, lagunari utzi, Jotxi. Hordeko. Hau tantu polita da. Gainean. Ondo, Esteban. Ondo Beldarrain ere. Gane Barrura. Bai, postura, gara xamarrean jode. Bai, gustan diako, no se peino jartzi, Beldarrain, bai. Matxete. Bai. Lujanek ezkerraz egiten duena, berak eskuinez egitea, baina begira. Bote, gaina altu xamarra egin dio, eta hor pilota gora eskuteko eskumuturrarekin joko handia egin beharra. Ez, galdetzera ninduan ea ikusi duzun jokatzen atzelari berria?
baten, partidu baten, bueno, ondo, ikusten Zer esaten da hor, aldagoletan zer esaten da, egin duela pilotan edo... bai, jentik esan da baiet, Barrizeko postura onak eta beti pelota ganin da, jode, eta pausu bitxiak beti pelota ganin da, eskerrona, gutxi berako eskerra deko eta ona. Ondo. Bueno, tanto politia ikusi dugu azkeneko hau. Oso politia ere. Eta orokorrean, lehen da biziko tantu hauetan, gauza politia asko, dira. Efektua nola eman dion. Arditzako aurrelariak, bere 10garrena lortzeko eta 11garrena oraingoan, esan dezakegu, Justoren hutsa izan dela hau, Zakez Galanek bi tantu lortu ditu. Beldarrenek bakarra. Zabaldu, oso ondo. Arritz Esteban edeko beti aukeri dekenien beti jugada bat atarati, ez da jo por jo ez, beti intentzio bat. Amabita bederatzi. Aztertutako Galanek eraman, bertek emango dio Justok. Hortxe. Galanen aurrean jarri du pilota goziolakoan. Armabikoa, bote lasterrean jo behar. Dajo. Esteban, Gaueka. Hor da berriz ere Bizkaitarra, pilota akaba ederra. Botek ibidea, botek kaskarra, ez da botek, Bai, egia esan B-beetik zetorren pilota zen, baina hala ere era bat botek askarra egin du. Bai. Altxatu aldaba lurretik. Marreta, Amabi. Esan dizuegu, partida hasieran dirua pare xamarrean gorri zela. Orain normala den bezala bitanturen aldearekin nabarmenagoa da. Ozenagoa gorrien aldeko oilua. Baina hemen tanto bi ez da ezer, tanto bi da bost da 10 bez, Buelta agarrak egon dira. Hortxe duzu, Esteban Gaueka. Eta Beldarraina. Kantxati falta dena. Pilota probatzen ari dira, ez dakit. Beraiek aukeratutako izango daba. Barritzen, Bai, beraiek ateratakoa. Gure ezagun. Pilotariaren sake. Pilota gaurrera egin dio botea. Ez da ederra. Hor Beldarrainek adierazi du zanez bezala, sorte izan duzu. Bai, egia da, sorte izan du, baina berak eman dio zake eskura. Hori bai. Gehiago egin behar du Beldarrainek Barritze, zakearekin. joan da berandu, da bueno, sartu, ona izan. Bai, barruan. Mira, hola da manduen pilota hori. Da tanto. Atxekez. Bai tanto. Eta tanto Aurdin. Eta ez dakit zerren keixu den Beldarrain. Pasa beste izan, Ez dut uste. Epailek ez dute behintzat. Nik dakidala pasarik adierazi. Tantoa Urdin da, 11garrena. Justo eta Beldarrainentzat. Gordeko.
Berandu. Ez aidera eta ez bostera tartean gelditu da. Tartean. Tartean gelditu da lekurik txarrenean, ez botea egin Askotan eta pastan da, pilotari egoteko. Bai. Askotan, geratzen zaur erdi bidean da, ez aidera eta ez bot gazterrean da. Txarrena, Javi, zera da, ez da? Badakizula, segundu batzuk lehenago gaizki zaudela. Bai. Badator pelota eta esaten duzu, nun sartu naiz ni, nun sartu naiz. Eta gero ez dago denborarik. Ez da. Hau oso zaila da. Pala oso zaila da. Denbora gutxi dago, pilotakada eta pilotakada artean. Ia kiloko egur pusketa bat eskuetan hartuta, pilotak ere 120 gramotik gora pixatzen ditu. Hortxe, 120, bai, hortxe, 19, hortxe, 21, hortxe. Eta hau zaila da, du berri da. Begira horre eskerra zan, Erraz. Ondo, Eldarrain. Justo, barruti barrura, borratua da, ezkerrez. Horretan. Justo berriz ere lagunari utzi barruraingoan. Ez zegoen pilota horren zain. Eldarrain. Eskuinean zizkotu emoten, ez da. Beldurrez, Beldurrez edo... Bai, izan du pilota eman alizateko eskuinez. Hau bitu, zoin tanto honetan bi edo hiru pilota... Eta, Javi, hemen ez dago barkatzerik. Zuk eskuinez egokia duzunean ez badezu pilota errebote inguruan jartzen. Hemen aurkariak ez du gauza bera. Ez. Hori ere barruan da, ez. Kanpora, azken momentuan, kontrakantxara. Hemen zenbat eta frontistik urriña bota, oba. Bai, horixe. Bueno, ekarten badabe, urrengoen be berri do. Alba da, bai. Ez dago... Hori baino, dejada hobea hori. Palaz bintzat pilota errebote inguruan jartzen duenak. Tanto ez beti, baina gehienetan lortuko du. Pelotari batzuk galanen moduen edo eslabat moduen errebotik erutin dabez errez, ez? Baina botera moduen, ez da, gero, Osa, ez eruen bakarrik, Bai, pala motzean aritutakoak askotan egin behar esaten dute hori. Eta ohitura da, lehen errebote bat ikusteko urte guztia pasatu behar zen, pilotaleko honetan. Materiala eretzen berdina. Beste pilota klase bat. Igo batzen atundan 15 urte edo, botaten zien errebotera, oin baino pelota bizi jau ezien, goma gehiago errebotera, da gero, nik pentsut, oin gitxio botaten dara lehen baino dugu. Bai, baina erreboteatzeko trebetasun dutenak, lehen errebotea ia beti tanto izaten zen. Orain batzuetan ekartzen da pilota. Askotan. Aldatu egin da ez, bakarri palaz. Beste modalidade batzuetan ere bai, erremontean esate baterako duela urte asko. Zaila zen. Errebote honaz zuten atzilariak ikustea, eta orain berriz asko dira. Barretxe, erremontean beti da bize errebotien, ez? Askotan pilota utzi egiten dute. Pilota garbia, baina hala ere erreboterako utzi. Aldatzen ari dira gauzak, lehen eskuz, eta okerrez banaizu esku kontutan ere bastante dakizu, lehen ibilitakoa zarelako. Botibolea, atzetik, agian 10. kuadroan eta botibolea. Eta hori oso gutxitan ikusten zen lehen eta orain, ikasi egiten dute, edo buruz-buruko partidan, sakera aide zartzea. Lehen baten be. Lehen saiatuz gero parra egiten zuzute. Lehen hemen jentia esan zartzen nengo moduen aidera, horre kuadro bi iruen, Lehen botera, zazpizia, jota. Hau, aidera hemen jokatzi atara ben gehien behi turzaeta. Turzaeta etorri zan nien, azartzen zan bilen iruen, batien, da, jentia gantzen arrituko. Hau Chelsea etorri zirenean ere, haiek botera postura berriak ekarri zituzten. Iturza eta zena botatzen dugun faltan.
zenbat botatzen dugun faltanaren jokoa, denok harrituta Aba izen... utzi gintuen joko hura. Bai, beste saltoa jozuen palak arekin. Bapatean azaldu zen da, hau zer da, zaten zuen jendeak, eta hori aurretik egon zirenek asko jokatzen zutela, Manolo esate baterako, eta, bueno, eta beste askok. Hazen pelotaria berritze irutik amarrera, berentzako gana. Ibiltzen zen kantzan atzetik aurrera, hartza bezan paliza batzu frontoien, jokatu eta gana, Gutxitan ikusten dira horrelako pelotariak, tamalez. Justo hori gainean da, baztertu egintzaio Gaubekari, justo oraingoan bai, bebeko postura. Eta Galamek gora eta Javi Iriotok esan diguna, atzera botatzen duenak, askotan tantoa. Hori itxi bat zuen diguen el rebotera, baina, bueno, batzitzen. Ambagosna, egin beharreko tanto pupuruaren erena egin dute bibikoteek. Zazpi berdinketa izan dira orain arte. Bina, launa, bosna, zeina, zazpina, bederatzina. Eta orain, 15. Justo ezin egin ditu. Iopa! Arrintzakoa, hor da berrez ere justo. Arrura. Gaubekak. Alan. Erdia badu. Egan Beldarrain. Hori hobea da. Hori hobea da. Gainean. Ondo Beldarrain. Iztoa zen. Justo. Ederra. Hori da hori eskuputurra. Minik ez dago, Ez, agian, izan daiteke lehendabiziko tantoetan beldur pixkaten dukitzea, baina... Berotu hartu igual apurua dugu. Bai. Baina aurkari bat txarra baldin bada horrelako final bat jokatzeko hori beldurra da. Bai. Amasei eta 15. Lau eta huts, partzial urdina. Bolada, urdina. Hau tanto errezkan. Beldarrain berriro. Eta du... Atzera, ondo orain. Gane geutxi. Beldarrain berriz ere. Errebez ez Gaubekak. Hala jetxi pilota hori. Beldarrain. Zaiatzen ari da. Gaubekari pilotak entzen. Beldarrain ondo ikusiok, iru pelotaka jok da ondo enpaltu ondota. Bai, Beldarrainek nik uste bereak hartu behar dute. Lan asko egin dezala Fustok eta pilota egokia duenean, orduan Beldarrainek astindu. Eta gainontzean, defentsan aritu behar duenean, bueno, ez da bere armariko berena, bera atzetik aurrera aritzen den pilotaria delako, baina defentsan ere badaki eta eskerrez pilota gaiztuak eramaten ere, bai? Bai. Eta finalean dago. Bai, hori asko gure dauzan bai. Eta ziur nago gauza batekin, Javi, eta uste dut agoz egongo zaldean nirekin. Tanto. Motivazioa bintzak ez zaio faltatuko Beldarrain. Ez. Gogoan jarriko du horrek. Bai. 17 eta 16. Hor pilota... Barritxe, ondo legun biro jokatu arkalik Beldarrainek eta bizok eta bueno, ondo, da gaur hemen jokatzen da ondo, osan guztizan errekupereute eta ondo dela. Baina ematen ari da. Bai. Erolako finaletan nik ustot igual gehiago, ez? Motivazio gehiago edo. Hor da Beldarrain.
Gutxi gaubekak. Hori ere barruan da. Armabikoa. Beldarrain. Beldarrainek pototzen badutzen jentie desitan egoten da. Beste... Bai. Transmititu egiten du pilotarianek. Zaleak badakilako honek benetan ematen diola. Ez dago... Gozatu zinik, hortik emango dio. Hori... Kanpora, bai, kanpora. Arrasto ikutu du. Amazortzi, ez? Amazei, bai. Bizkanaka. Berrez ere aurrera urdinak. Esan dizuegu kurrikulunik basuena duela Julen Beldarrain urrak. Baina bigarren mailako Bizkaia kopako txapeldun izan zen. Duela 11 urte, Urrezko Palako txapeldun ere bai. Urte bete beranduago, Kopa Bizkaiako txapeldun 2000an. Eta ari da, bizkanaka. Bere kurrikuluna betetzen. Guk tartetxo bat hartuko dugu iragarkientzat, markagailuan 16 eta 18 urdinak aurretik eta berehala gara berriro ere zuekin Bilboko Deportibotik. Beste bat? Ez. Arratsaldean berriro ere pilotazaleok, oraindik begietatik kendu ezinik azkenengo tantoa, 17. gorrientzat. Oso tantu polita hartu du Esteban Gaubekak, baina Beldarrainen defentsa ere goraipatzeko izan. Horra Beldarrain. Barruan, Usteko eskerra zeutxi. Zabaldu. Gaubekak. Pelota txarra zen, Beldarrain. Oso txarra. 18. Borroka oso gogorra ikusten dira. Oso gogorra. Lenda biziko tantotik. Pilotariak serio eta beltz lanean tantu bakoitzaren gehienetan finalak izaten dira apurra lehengotan bat joiten da eta gero kosta egiten da hori harrapetik, baina gaur lehengotatik hasi dira antzera txu, ez? Bai. Kutsa Javi dagoeneko bederatzi berdinketa. Bai. 18. Beldarrain. Hor da justo, Barrura, Alanek Graman, Beldarrain ere indartxu, pilota ondo gurutzatuz. Hori ezkerrez hartzeko egokiagoa da, pilota hori, baina... Baina, berak pentsetan izan dugu igual eskuinez sartzeko moden, baina igual asko momentuen sartu edo... Nik uste frontoz ikutu duenean pilotak era bat hartu duela... Bai, Barruko. Agian,
zure partiduren bat-ematen ari ginela, egun batean esango zenuen, nola esan dute hori erraza zela erabateko, bueno, guri erraza iruditzen zaiguna, edo ez hain zaila, aipatzen dugu, naiz eta ondo dakigun, hor barruan gertatzen dena, beti asko zailagoa dela, ematen duena baina. Ben esan dizuegu, pala oso zaila da. Hor da justo. Atzera... Alanek, namaterik ez, naiz eta pilota ondo dio duen. 28. Hirua parean urdik orain, batzuk. Egin laro gaita marra ari dira. Baina, egin parean urdik entzuten ari gara. Beraz, zalantzari, eta ez harritzekoa, lan erdietara hurbiltzen ari direnean, oraindik bitanturen aldea besterik estelako 300 eta 3 pilotara jo oste. Horan amaitzen badabe, horan bardin zan barre, dut palitza garratuko gara, Ja. Asko gainera oso erritmo bizien dikatzen dira. Barrure? Barrura... Hori ez. Hor gorrien aldeko sortea. Barritz frontiz kota gero, zeu zure barruan zain. Zabalean luze bigarrena. Hori Gaubekak. Dejalatxo bat ere egin du. Txaparaino mozutako gura ere bai. Errestoan beste tanto bat bai. Eta eskerro orman jarretakoak 3 izan dira tanto izan direnak. Beraz, pixkanaka egindakoen sakua ari da betetzen Esteban Gaubeka, dagoeneko 8 ditu. Alanek 3 eta Fustok eta Balderrainek bakoitzak 6. Justo, eskerrez, kasu eta lokuleta. Hogeina. Gauzak ez du dira hemen. Ikusiko dugu Gaubeka gangarrarena egiten. Badakizu irabazten duenean, askotan jartzen du. Asko gustatzen zen, ez dakiz erretik, irabazten duenean, buru gainean jartzen du eskua behatzak zabalduta, gangarra bat baliz bezala, andorra baliz bezala, eta gaur ere nahiko du, baina lan txarrak dira laurentzat hemen, partidu estua, borrokatua eta ondo jokatua usten ari gara dago. Behitanto da, oso bendik, Suerte. Txapa ondoan izan dagoa. Pilota zaila hori da. Belderrain bezalako pelotaka joda ben, Begira hor, hankak ailean dituela, eta errepikapeta ikusita, epaten du txapa ikutu behar zuela. Baina, ez dukutu itxura denez, 21 eta 20. Galan. Hori gora, sartu gintzaio gorputzera. Gorputzera sartu zaio pilota. Atzerari Gipuzkoarrari. Beldarreinek ez deko beste posturarik. Bakarra dauka. Bakarra. Bera ona. Bakarra. Galan. Hori ere ez da berra. Gaubekarentzat pasatako pilota delako. Eta Galani botea zabalean aurrean egingo ziolako. Bere aurrean esan nahi dut. Ea justo ez da bile osatzen eskunekin, Ez, nire ere ala iruditzen. No se pein, mogo pelotaka da, bai, baina, bueno, gehienek ez da zuen paleta. En palau bez da, bide senyorit ez da ez edo. Era bat gustora ez ote denari ematen du, baina Baina eskerra dekona bai. Eskerra dekona. Ora txapa espikaldetik
jo du pilota horrek. 23 eta 21. Eta prest. Gaur gure lankideak argi biliko dira. Zeraiek ere konturatuko ziren. Galanek sake azkar egiten duela, errepikapenak eta azkar eman beharko ditugu. Hau beti prest delako, sakea egiteko, bere jokatzeko era horixe da, eta begira, orain ere, sake estantua egin du, baina hala ere... Bai, segidan. Bai. Galane Graman. Hor da Galan orain, kantxe argi pilota, baina honi ere bote pixkat altu egin dio. Pixkat bera guztu zuena baina altuago, eta gero gainera pilota gaizki jo du. Begira, hor. Eta eramaterik ez. 22 eta 24. Eta Bildarrain, luzeegi. Beldurrik ez dio, Bildarrainek lenda biziko sakea luzeegi egiteari. Bigarrena berdin atortu, Emango dio horrein guaren. Eman da gehiago. Emanda. Luze, esan luzera, emanda. Justo, barrura, orain eman eskuinez. Ezin gozatu. Alanek horien eraman. Erasoa. Ja, Kale egin du. Kale dagoen. Bigarrenan nahi zuen zuzendu. Lehen egiteko okerra baina. Ezin. 23 eta 24. Eta begiratzen ari nintzen datuak. Zabiri ondo. Eta, bueno, Galanek zakiz 3 eta Bildarrainek 1. Eta kontutan hartuta biak 11 kuadrotik ateratzen ari direla. Ez da daturik ohikoena. Zakatzaileagoa da Bildarrain. Orain, bat izaten da zundolako zakatzalea zaren, eta bestea errestuan zein daukazu. Bueno, baina Bildarrainek ataten dau fuerte, baina zuzen, peloti zuzen, ez da. Bestintzako be igual hobeto bizitena, ez? Osea, bidezin una fuerte, baina, bueno, noberantzako be, bai da, garbia. Bildarrain, zuen bezala, sakea egiterako orduan ere, oso berezia da, zabaletik azten da, gero erditik ateratzen du. Da jueten da, kuadro bi aurrera, Bai. Atateko. Gero batzetan kostekinako, atzea tortu, Gora. Eta 24. 11 garren berdinteko. Gehien be, tantu bilen handu izena, ez? Tantu bilen handu egin. Bai. Ez dago, Naitzaten 22 eta 19, hogeita lau eta bat. Hori da, 21, hortxe izan da 3 tanturen aldea, baina aldea handiagorik ez, zabalagorik ez. 15 eta 12 izan dira, erdiak aurretik, baina ez dago alderik, eta lehen Zabiri ondo izan diren bezala, hemen 3 tantu errezkan egin edo gal daitezke. Justo eskerrez. Begira, zezketa polita. Eskuinez arain. Eskuinez arain. Aldatu beharrez ikin dago, eskerrezkuna da, Bai. Gero badu pilotakada bat, honek, Javi, oso gutxitan ikusten dena. Eta da, eskerrez jo, eta pilotak frontez ikututakoan behera eta bazterrera egiten du. Hori eskumuturraren kontuak izango dira. Bai, hori noberen... habilidadea. Gorutzingo baleke, bueno, gorutzingo baleke, atzea autorretu dikide, bere utzikin amenez... Pilotakada berezi, eskerrez burila. Galan. Horrek erdia badu.
26 eta 24 aurrelariok hain guztoko duzuen pilotak da hori arrisku gutxi eta tantoak gehienetan. Hortxe, behatzi hor mara, Bai, behatzi pare hortan, eta hor mara. Ondo sartu dira, Pablo aurrin bada, ondo sartu dira, ze Pablo zeizen zazpitzen bada, a ver, paratzen denean. Eta eskerra eskulpik eta belarki beteratzen du. 27 eta 24. Zenbat aldiz gertatzen den finaletan, lehen aipatu dugu bat, bestea gure beste bikote hurbildu. Gertatzen da ere, partidu erdikaldera arte gauza pare xamarrean orduan, eta gero, batean, eta partidu bestetzen da. Askotan, bata kantzau bestik zuertegi jau, bolada bat harrapatu, eta kantu bat hemen beste batan, eta konturatzerako 6-8 kanturen aldea, eta gero beti gaunak. Bai, da partidu aurrera, eta gero partidu aurrera, ja, 6 kanto, gero kosta egiten da, ez? Kosta baina ez da, asko bipezta, 6 kanto... 28 eta 24. Abane gozo baztertu. Hor da berriz ere, Harri. Egira, ze pilotak da polita, hori ere. Ze pilotak da polita Esteban Gaudekaren. Erraz. Palaren bihotzarekin, erdiarekin jo du. Eta ez errein ez balu bezala, pilota bederatzira. Bai, da, Garlanepe jo ez da dukin, baina bost zeigen bastarrera. Beti antxe. 29 eta 24. Galanentzat. Orain ere begira jarri duen pilota. Seiko aldean. Arraza baliz bezala zen. Ermeoni. Eramon Bildarrenek. Hori ez da zozea. Ia errazagoa zen aurrekoa, azkenengo hau baino. Bai. 30 eta 24. Gero igule tanto ikin da bestik pelotian latute atzera ikutik dugu eta, eta marra, baina, igule entako likontzia, Pelotie berotu da, pelotie ja. Bai, baina horrela jartzen denen partida ere, 24 izan dira azkeneko berdinketa, 11garrena. Eta horrein oso boladan hartu dute Bizkaitarrak eta Zuzengoak. Eta... Garruan. Ematen zuena, baina gehiago zabaldu da. Asko izan faltako, Txapa joteko, Kurtenetik, heldu beharrean, puntatik heldu beharrean, ia pala argian heldu behar izan dio justok. Eta lehen aipatu dugunean, lautan jurin aldearekin askotan boladak izaten direla, egia esan, etzen nik nahi nuena, zenbat eta emozio gehiago izan, nahiago dugulako. Baina egia da, hori gertatu dela eta begira, aitaren egin aurrituko, zertetan horretik dira gorriak. Hainbeste kanpora, hainbeste lan, hainbeste borroka, hainbeste berdinketa, hainbeste pilotakada, dagoeneko laurin da bat. Baina azken bolada honetan, 24 berdinketatik aurrera, 9 tantu errezkan lortu dituzte Gaubekak eta Galanek, eta horrela 23 eta 24. Eta orain, 10 tanturen aldea. Eta jakin nahi duke, 10 tantu hauek zenbat denboran lortu dituzten Gaubekak eta Galanek. Tanto bakotzen pelotak Etik, bola hon hartu dutelako eta oraingoan Justok eta Bildarrenek ezin diote buelta eman egoerari.
Hormarizoa konfiantzaren ondorio, zonengo bote lasterrekoa aurrek egirelako markagailuan. Partida purtu ja, Bai. Hamaika tantu aurrean bi pilotari hain konstante beste lan egiten dutenak izanik oso zure lehenengo tan izan ez dut, lehenengo hori tantu baina ja, hogeita mauz garen tantu Zabaldu orain, ondo. Errabezia. Hori eraman. Aita hori ere. Aldarrain. Aldarrain jetxi. Errebizez beho, Bai. Hori emanez. Horretak zabaldu. Ederra tanto. Oso horreka bitzan ezin horreto. Hormariko bateri beste bat, Hormariko bateri bat. Ondo gutata, baina. Baina tira, egite pilota. Ezeken, Pablo Pebeste aukerik ezeken, Bestela esku-eskura. Bai, esku. Dela den Javi Iriondo, ez dira tanto finalak irabazten dituztenak. Zalearen txaloa pizten duena, bai. Bada, tanto. Baina, nik uste dut finala, zortzi, bederatzi, apar kuadrotan erabakitzen direla. Hemen atzien ondo gabilena, pareketako atzelari ondo gabilena, arek eduten dago partiduen pisu guzti, Bai. Bolada ikaragarria izan dute Gaubekak eta Galanek. Aderron beste pelota batekin gure. Bai, zerbait egiten saiatuko dira. Izan ere, 12 tantu errezkan egin dituzte. 12. Gaubekak eta Galanek. Eta 24ean hor egon dira mugitu ezinik. Uste eta Beldarrain. Pelota berrizaz kosten iraki, kosta dan nahi ez, baina bueno. Esteban Galanek pelota bizizigaz hobetu jokatzen da, atzeatu gehiago errezak. Ez da bida duten hor. Eta hau nik uste dut lehen hindetako dela. Bai. Beraiek, kasunetan, kaiak eta tibunak ateratakoa, edo aurkari ateratakoa, baina hau dena kantxan. Gaurre, ibilitako pelota. iken dagoen denporiaz jentie poliki etorria, Bai. Finala da, lehen egon gara komentetan, bestu egiten gaur kente egitzi leholako denporiaz da ditu, jentiaz poliki. Hemen ikusko zenona jarritakoan, bai. Jendea hurbiltzen da. Gainera gazte jendea ere etorri da eta hori ekila pozgarri. Hogeita hamasei eta 25. Batzuk siesti botaten edo. Bai. Baina dirua jokatu duenak ez du siestarik egingo. Gibelak... Tranquilo ez da gongo, Ez. Gibelak galantak ez baldin baditu behintzat. Nekortan, segoten zan bate posturak ikia bezan, da gero hemen atzin Elisa bat dut. Elisa? Bai. Egin hartu postu dit Elisara kuentzizan. Errezatzera? Zer egiten zuen, bere alde edo pobren alde. Agian ezagu zuen, lagundu jozu mesedez galtzen, beste agian ni baino behar gehiago izango du eta. Horrelako dut ez, ezta? Pentsatzen duen bai. Galan. Eraman. Gaubeka. Gai pelota, nina, gorri zena, ez garri zen? Bai, hau bintzat
mugitu ezinean dabiltza. Kanpora. Baina atara dabe Estebanek eta, ez? Galanek atara dabe. Bai, beraiek zegokien behintzat. Hogeita hamazazpi eta hogeita bost. Bai, egia lehenengoa maskaltzen hasia izango zen. Eldarran, Norman. Hori gainean da. Bote ikesta. Behera, egin duena behera. Betu, Galan amaitzu kantu eta ja preso. Bai. Ez dio aukerarik emango Ez, aurkariari pentsatzeko ere. Alan, ezkerrez. Ondo, oso ondo. Hobeto. Justo, ezkerrez. Txosta egin du. Da Esteban da Galan, pausu askorik Ondo jarrita daude Ondo kantxa. jarrita, Nik uste zuk aipatu duzuna betetzen ari dela. Haue biak elkarrozen hartzen dute. Eta txapelketa guztian zehar erakutsi dute. Txapelketan, beti partidu asko, urtien azkenien partidu asko arkaliz, da... Gero badago pilotari klase bat, hobeto doakizuna eta beste bat ezain. Eta... Javi, zenbat partidu jokatu dute dituzu zure bizitzan Torrekin? Hori, norbaitek. Ez que Torre, ia pareja... Klasikoa. Ez da señal ederra, klasiko. Atzelari ona, ditzako atzelarik eran da jokatzeko pelotari ona eta beti konsejo emoten da zer egin egizik da beti ona, Batzuekin, bueno, beraz irabazin dagoen txapelketa, kampionato, Eta Graman, Kristok aztertu nahi, aztertu ez, gaitxo ikutu duelako. Ez. Pablo ez dago partidu. Ari da, baina... Baren sartu zaio, joten kuenta, baina zaudena beste zerbait bilatzen duzu. Hor, beste errekurtsoren bat edo. Zerbaitetan saiatu, berak ere pentsatu behar zuen hori bendarren entzako eta txarra. Pasto, zekine izango zela. Eta nik uste dut Urdinik etxi dutela. Baina, ez da. Ez da aurrera. Bi gauza harrigarri egin ditu, azken segundo bat pasa, zamorratua pasa. Bueno, hori askotan egiten da, Igual bilurraz edo txarto enpalaute edo, baina askotan egoko pasa eta bigarren akuten zaran antzartzen da... Askotan... Doble pasa edo falta. Askotan pitzatzen da ere, gutxi jo, eman beharko jo, ez dela pasa egingo du, galeatu ez, Engarrenik erantzun dio, gaubekari. Gau zarraza da. Hori ere gana mardea. Pala puskatu du. Gaubekak pala puskatu du eta ala ere tantoa lortu. Baina du? Hor ikusi duzue. Pala nola puskatu zaion. Hori barite, jokatu dute, Ez da, bai. Bai, hortze, hortzak. Agurtu zaio baina, guztu pala lotu egingo duela. Beno, berriro ere neguak edo kasu honetan udaberriak, baina negu itxurak eraso egiten badigu, Javi, zutarako bintzen balioko du eta ez ezertarako ez horrek. Ni neuke txindeko azpala morgo batan buitaka da... Pena bat aldu botatzen. Bai, ez da balio, baina betian bat beste bueltaka eta egun ematen txikik. Hogeita zazpi eta berrogeita bostera da, finala. 476 pilotak da dituzte. Ikus dezakezun bezala, horrela banatuta, Gaubekak 106, Galandek 123, Kristok 114, eta Bendarranek 113.
Joak Gauekak 14 ditu, Galonek 6, Justok 7, Beldarrainek 6. Beraz, gaindakoetan 20, Gorriek 13, Urdinek eta galdutakoetan 14. Gorriek, Gauekak eta Galanek eta 20, Justok eta Beldarrainek. Handia datuetan, patipat, azken bolada honetan izan da alde hori, izan ere gogoratu 24 izan direla 11 berdinketa izan eta gero, eta partidak bi aurpegi erakutsi dizkigu finala, lehen da bizi joko orekatua. Bai, pena bada, ez? Bai, Euskatu egin da. Bai, 24 tiempo. Euskatu egin da. Manu Bala. Eta horretxe dago, arrisku pixat gorrientzat, pentsatzen badute, hau bukatuta dago, nolabait egingo ditugu, falta zezkidu postak. Batzutan da, Eta lasaiko apur bat, eta, bueno, ondin hone amabitatu aldietan. Beste igartzen dabe konfiziantza apur bat, eta... Atzera oso, armitzakoa. Betu? Eta baina barretzen aukerako hau. Bizkaitarra gormabikoa bere bidea saldu du. Arruan hitzik. Kontraba egin dio. Baina, ez zuen arruan. Gusi egin duan zuloa galanta zegoela. Bertara bota du eta justo pera izan da. Nini otzo, ez? Bai, Zulo paldia, zulo palari ditu duela. Gaubekak hor zalantza izan du. Sartu errebesez. Gero frontiz jota gero bajatu da pelota, Hogeita bederatzi eta 51. Eldarrai. Espera du, hori barruan da. Alan, jarki. Eskatutakoa. Zora entzuko zuen. Gaubekak, Alanen oiua. Hora. Eta orain uste dut elkarrekin hitz egin beharko luketela Galanek eta Gaubekak. Galanek partidu bakutik metro asko ditut, metro asko. Metro, kilometro asko. Hau bestela ere kirolari izango da. Ez dut ikusenik beste kirolik egiten. Hemendik aparte, baina daukan gorputzarekin iruditzen zait. Egin dela. Hori, eskuin horrek Pablo besteko ondo, Ez dauka. Jota gero... Ez dauka, gainera ikusten da nola sartzen da konfiantzari gabe. Eldurrez, hori ez da justoren eskuina. Honean... Garro dute eta hori tamar. Honak ez du bueltarik. Ez du ematen behintzat. Begira hau ere. Aurrean genduko zaio, eta egizte bidez, Argentinarrak. Arriba, Gaubekak. Justo fácil. Zaberra, horra. Ezker pareta ez duelako ikutu pilotak. Esteban bormo bitara juenda, Bai, nola igerri postura horretan. Ezin dira. Oraingoan, justo. Eta justo eginak 8 ditu eta galduak 9.
ez dira. Bere ohiko datuak. Gaubeka, da. 22, eta 23. Artikari isildu dira, normala den bezala. Aspaldiz. Bai. Eta orentsi beharko dukete, justo eta Bildarraini bolada ikaragarri bat baina ez dituzte. Bildarrain izatea egiten daudela ere luzaketak egiten ari da ezkarren giri horretan edo besoan. Justo, ez dugu ziur ninduen nina. Eta ez du ematen berkariak arrokin izan dauden. Justo, Iraman, zabaldu. Horra, justo, beti gora bai baina dugu atzeratu gabe, eta gora eman. 23 eta 43. Eta Galanek garbi adierazi dio Gaubekari zer gertatu zaion, pilotak gainera etorri zaiola. Eta horregaitik bidali duela goiko kotxoira, makina zartada hartutakoa da goiko kotxoira. Hori barruan izan da? Bai. Garbi. Eta orain Gaubekari da. Galani esaten, venga, bukatu egin behar dugu. Bai, apuan lasaitu. Bai, era bat. Eta lehenko tentsioa galdu egin dute, eta tentsioari lekuari esker lortu dute hainbesteko aldea, eta orain bederatzetan aldea dute, eta estirudi arriskuan dagoenik beraien garaipena, baina agiririk gaube. Bildarrain. Zabaldu Gaubekak, urteko. Hor bai, egiteko moduko hau. Banan, pilota. Goiko postura matxeko moduko horretan Bildarrainek. Baina etxiak duteko pilotan izan da. 44 eta 34. Azken sakea. Partida honetan, final honetan. Pasarik ez bada, edo kanpo berriz jokatu beharrik ez baldin badago. Justo kutsi lagunari ez, azkenean berak hartu du. Galane barrura. Justo ezkerrez. Eta Bote ditu, bote txarra, hor bai, ertzen bat, koskaren bat, edo posturaren okerra. 35 eta 44. Bueno, ya badeki ez, ya tanto bat tenaldi, tanto bat falta. 10 egin beharko dituzute errezkan urdinek. Bildarrain. Iraman. Hor da Galan. Honek ere eutxi. Justu Iraman hor, justok. Ez ensartzeko pelota, Ez. Ezkerrez ere gozatu gabe. Justo gindartxu horrengoan bai. Galanek Iraman. Normabikoa zabaldu arazi. Gaubeka. Gota. Igugarren dira, Artista ikutua duela pilotari honek. Artista ikutua. Bildarrain. Nera du. Luzeegi. Orain, 4 eta 7 artean jarri behar pilota. Estela horri entzat. Euskadiko txapelketa. Eta halatxe zartu du. 4 eta 7 artean. Bote lasterrean saiatu da Gaubeka. Falta izateko ere etzuen. Asko ez. Horien egin duen botea.
Hementik ikusik ez. Bai. Askotan gertatzen da hori. Hemendik ikusita falta baten duela, baina ez dugu zalantzan jarriko epailearen begi bista eta iritzia. Justo Geraman, hor da berriz ere Gaubeka eman dio. Hor. Indartxu, Beldarrain. Eta tanto. Apurkan batuz, Bai, badatoz. Bueltan pila dute gondi, Bai. Ikaragarria. Bueno, gatza, nik pentsu gatza izango dela, Batzutan esatuzu, tanto bat ingu, edo haurek fallo bat edo zer da, azkenien etorrik. Beldarrainek atera du. Gaubekak erantzun dio. Beldarrain berriz ere, Ormabikoa, tanto! 29 eta... Beldarrain... Hasita dabil. Hasita dabil. Ormabikoa jo du ondo xamar, gero urrena tanto egin du. Oraingo Ormabiko hau ere oso polita izan da, eta berak badaki 45 iristeko ikaragarri egin behar duela, baina zaila da. Atzera, Beldarrainek kanpora, 45 eta 29 garaipena Euskadiko txapelketa Gaubeka eta Galanentzat. Bi zati erabat ezberdin izan dituen partida honetan. Lehen da bizi, borroka, lehia eta pilotakada asko, 24, 11 berdinketa eta handik aurrera berriz, pikote bat nagusi. Gaubeka eta Galan. Oliarrena ez du Oliarrena egin. Bueno, egingo du oraindik. Bueno, ez da egiten borari badugun estadistikak emateko. Hortxe dituze, bien bitartean daturik edo irudirik politenak, daturik gehienak adierazita daude. Gu besterik ez daukagu eskaintzeko Bilboko Deportibotik, hori bai, eskerrik asko Javi, gurekin izateagatik segi gogor beste emeritzu urtean. Bale. Eta eskerrik asko zuei ere, zuen arreta jarri diguzuelako Euskadiko txapelketak baditu, merezitako txapeldunak. Esteban Gaubeka eta Manu Galan. Eskerrik asko zuen arretagatik, justo baduzue, urrengo beste batera arte.